Bueno, arrazola etorria gaur. Zerkulako edurtza bota du, baiara guztia, atxondoko baiara guztia guztia edurtuta dago. Eta... Amoto. Amoto da joateko, azunak ingoaz. Epa! No? Topera! Bueno, politxa! Ze hona! Beste bat, beste bat! Ze hona! Aina zahodin duzko! Etorri eta lortu, eh? Etorri eta lortu! Ke hostias! Ni baki noz, etorri! Etorri eta lortu! Kuz esako, hori da, hori xo, dituzte, antellamendi, dana jurtita, eh? Dala, dala! Thank you.
zati polita, eh? Eta, eh? Ikusi zen polita. Joder, hombre. Hombre. Hau da erregaloa.